eta hau ikaragarria izan liteke, errespetua bintzat izan bat nioke, eta bihar goizaldean eta eizete handiak, 150 kilometro ekatzen ari gara, ufadetan, ez bintzate ordu guztietan, izango dira ufadak, eta itxasuan 8 metro gorakoa, baina tartek amateka amabikoren bat azaliteke. Egun sentiarekin batera eguraldiak okerrera egin du. Ezinezko izan da kaletik ibiltzea, batzuk ordea saiatu dira. Eziak hemen gamitz, zutik ezin egon da. Sosdeiak egia 1500 dei jaso ditu Bizkaitik gau osoan. Klub Nautikoaren aurrealdeko kristalak erabat puskatu ditu haizearen astinduak. Borraskaren begia hortxe Bordele Arroxele artean egongo da, hego-mendebaletik gero ipar-mendebala sartzen duenean, aldaketa horretan, ikusten zuen isobarak oso estu daude, hau Euskal Herria da, Euskal Herria bere txikian oso txikia da. Metro eta tranbia zerbitzurik gabe geratu dira. Hegaldi guztiak bertan behera geratu dira. Baizea gogorra, eruan itzen zaitu. Kanaloia, goitik aneroita. Goizaldeko ordu bietan 60 pertsona etxetik atera behar izan dituzte Basaurin. Argirik ez dago lan, etxien ez da, hobitartek guak egin beharko dugu.